Egun ondizuela pilotazaleok Miarritzeko plaza berri pilotalekutik, gaur hemen izango da Ados Pilotaren binakako txapelketa nagusiaren bigarren finalardia. Atzo Donostian ezagutu genuen, lehen bikote finalista, Naro Agirrek eta Leire Oskozek osatua, eta gaur bigarrena jakingo dugu eguneko bigarren partidan. Bertan, Ainhoa Ruiz da Infantek eta Oiana Orbegozok jokatuko dute Jera Iturriagarenetan Mendibururen aurka, baina horren aurretik atzo bezala gaur ere promozio mailako partida bat izango da, ligaxka faseari dagokion 8. eta azkena, eta bertan finalistak izango ditugu batetik, Marta Gomez eta Aliza Sagardubi, eta ligaxka 4. amaitu duten, eta beraz aurrerako aukerarik ez duten Ireide Iriarte eta Janire Sotil bestetik, eta gaurko partida zein den kontuan hartuta. Atzo Olatzin Saustiren eta Naia Bertizen gainean esan genuen gauza berberak gaurko jaialdirako ere balio digu, horiek atzo sentsazioak biltzera joan ziren Donostiara, eta gaur helburu berarekin etorriak izango dira bertara Miarritzera Marta Gomez eta Aliza Sagardui, eta Ireide Iriartek eta Janire Sotilek partida ona egin eta itxuta duina ematea dute, eta itxuta duina ematea izango dute helburu. Eta alba da liderrei irabazita, ligaxka bukatzea ederra litzatekelako eurentzat. Urduri omen dago Ireide alako pilota plaza batean aritzea ez da egunero gertatzen den kontua, eta behar bada urduritasuna ere ez da harritzeko izango, gainera finalerdi baten atarien jokatzeak ere zirrara piztuko die. Maili Barrokal izango dugu gaur hemen. Maili, egunon, atzoko tristura hori ez dakit pasa zaizun? Apa, egunon, unai. Bueno, bai, pena pixka bat, baina, bueno, nik gustua sentitu nintzen, eta, bueno, bain hemen tokatzen da gaur goizan hemen egotia, eta, bueno, ikusiko zelako partiak irtetzen dian. Hori da, gaur hemen egotea dagokigu guri, eta bertako Biarriztarrak taldeko presidente den Dominik Butinok jaialdiaren aurkezpena egingo du frantsesez, gero geuk euskaraz ere bai, beraz, itxildu egingo gara, eta ea Botino jaunak zer dioen frantsesez. Egunon, aurkezpena euskaraz egitea ere badagokigu antza denez, eta hasi aurretik lau pilotarien eta epailearen aurkezpena egingo dut. Azkar, promozio mailako partida izango da, ligaxkari amaiera emango diona, eta batetik gorriz Marta Gomez eta Alize Sagardui ariko dira, eta urdinez aurkari Ireide Iriarte eta Janire Sotil izango dituzte. Epaile lanetan Gipuzkoako Pilota Federazioko Jon Uria ibiliko da. Zorteon bibikotei eta onenak irabaz beza. Aurkezpenak lebitan egin ditugu, eta jada hemendik aurrera partidarekin sartuko gara. Lehen txapa Dominikek aurkezpenak egin ostean jaurti dute, eta beraz lehen sakea kolore urdina ageri baldin badu txapak Ireide Iriarteri dagokio. Maili, gaurko partida behar bada sailkapenari dagokion ez eta kontraste handikoa da, baina aukera polita, batetik finalardi baten aurretik jokatzeko, eta bestetik baita Ireide eta Janirentzat ere liderren aurkaritzeko, eta behar bada ligaxka irabazita bukatzeko ere. Bai, eskenean hemen fronte honetan jokatza kriston aukera da, eta, bueno, nik uste dute partio ona ingo dutela lau pilotariak, eta, bueno, ikusiko nola azten dian partioa. Urduri egongo dira, baina hori normala da, halako pilotaleku batean ez dut uste jokatuta egongo direnik pilotari hauek, eta gainera ze egun eta ze egoera dugun kontuan hartuta ere behar bada ulergarria da urduritasun hori gorputz barruan izatea ere.
Bai, azkenean fronte honetan jokatzea ez da erresa, jende asko hurbildu da, eta nik uste dut semifinal aurretik jokatzea zaila, baina bueno, nik uste dut lau pilotariak maila ona emango dutela, eta ikusiko ber ze eskaintzen duzkuen. Eta lehen tanto oso polita izan da, hor urrundik moztu du pilota Marta Gomezek, eta tanto ederra lortu du. Bai, oso ondo moztutako pilotaka da, bakigu Martak aurrean min asko iten da bela, eta bueno, ondo tanto ona Martan eskutik. Eta sakearekin ere min handia egiten du, eta nik uste gaur ezaugarri horri pilotalekua bizitxoa dela kontuan hartuta atera nahi izango diola etekine. Bai, nik uste dut fronte hau bizitza marra dela, eta Martak bi esku oso ona ditula, velozia emate hotzala pelota, eta nik uste dut gaur hori ondo lortuko da bela. Eta gainera, datorren astean finala jokatuko dutela kontuan hartuta, sentsazioak biltzeko eguna dute, eta alba da irabazita finalera joateko. Eta ara, bere lehen sakean zer egin duen, 5 kuadroaren inguruan gaizto jarri, eta tanto alonkuso sake gaiztoa izan da. Bai, nik uste dut sake oso ona Martan eskutik, hor eskerrera eta velozia bilauta, eta nik uste dut ezin izan da bela eraman zotile. 2 eta 8, eta eurentzat gainera, egun garrantzitsua da, finalea bertan dute, eta datorren larun batean izango da, eta harako sentsazio ona eman da joateko aukera badutenez, aprobetxatu beharra dute. Bai, nik uste dut bari, hurrengo astean ikusita finala daukela, gaur entrenamendu moduan hartuko dutela, eta ondo etorriko jakue hurrengo asteako finalerako sentsazioak hartzeko. Inolako zalantzari gabe, 3. tantoa jokoan, eta beraz, partida honetako 2. piloteoa, Marta sartuko da urrundi pilota indartsu ibili, atera du bere tokitik Iraide, honek ere ezkerrera, Martak jaso, Iraidek txokoan utzi du, Alize iritsi da, eta orain Janirek izango du aukera, pilota kantxaren erdialdera ireki, eta Martak atzera luze. Janirek eraman, eta 3 terditik Alizek astindu. Alize ere ez dugu aipatu, baina oso atzelari bizia da, eta gainera pilotari eman egiten dio. Bai, bakigu atzelari mugan oso txapelketa ari dela egiten, atzelari oso segurua, eta nik uste dut partioetan demostratzen ari dela. Eta bera da, laukoteko gazteena, baina eskarmentua badu, atzeko gaurretan gainera pilotari esan bezala ondo eusten dio, eta gaur ere lan handia egingo du, hor urrundik saiatu da berriz ere Marta jokaldia egiten, lehen pilota moztuta lortu du bere lehen da bizikoa, zabalean dejada egitea izango zen bere helburua 2. honetan, baina txapazpira joan zaio oso urrundik sartu da, eta ez zen teknikoki oso jokaldi errazta. Bai, nik uste zabalan zuloa ikusi da bela, baina nik uste gaizki botatan izan dela. Eta, bueno, oine urdinak lehenengo tantoa eta ikusiko Iraide saketik nola hasten den. Lehenengo sakean ere gaizto jartzea lortu du pilota ezkerparetaren ingurura, eta orain ere behar bada hori egingo du, hau ere gaizto eta ezkerparetara, bostetik Alizek eraman. Baina ez dina aukerarik endu Iraideri, hor ezkerparetak behar bada ez diotoki handirik laga golpea behar bezala jotzeko, atzera, gero luzexiago jo du Alizek, eta aurre aldera Janirek. Antxaren erdialdetik ezker paretaren bazterretara Martak, Janirek ekarri, erriz bien tartera txokoan barrena luze, Janirek askatu eta biterditik lauter dira ondo atzeratu eta baztertu gainera, eta alaxe lortu du tanto, oso bilota baztertu izan da, eta zail jarri diona Aldizeri. Bai, oso ondo baztertutako pelota, altura emanez, eskerra biau, eta, bueno, ezin izan dago eraman zagardu. Bina beraz, markagailuan, geuk gaur markagailua geure atzean dugu, pilotalekuaren atzekaldean jarrita dute, eta behar bada gora eta bera lepoa mugitzen ibili beharko dugu. Partidako lehendabiziko berdinketa, tanto honek hautsiko du. Sake bueltan jokaldia txokoan Iraidek, Martak ere luze utzi du txokoan barrena indartsu, eta gero goiko txapara joan za denez Alizeri horre txapao txandiegirik ez dugu entzun, baina joko zuen behar bada, goiko kantoiren bat, pilotaka da horrek. Bai, nik uste dut Marta velozia desari dela mugitzen pelota, eta horre mina handia egiten da bela, eta bueno, oine hori Janirei pelota altura handia eman dago eta gora junjako. Atzo finala zaritu ginenean esan genuen, Martak normalean abiaduraren ondorioz hautsi hori dituela partidak, eta gaur ere horretan saiatuko da, sake hau ere gainera atera dio Janireri, barruan da pilota, kontrakantxatik bien tartera bildu eta gainera hanketara jokatu Martak Iraideri, sumildarrak ekarri, txokoan barrena luz, ezkerparetatik pilota atera eta Martak, eta
hor kontrapeusuan harrapatu dira ide, atzeraka etortzen ari zela, baina jasotzerik ez du izan, berriz ere abiadura erabili du Martak eta hala lortu dute tantoa, lehen da bizi txokoan eta gero kantxaren erdialdera luzexiago jokatuta. Bai, nik uste dut Marta minari dela iten beloseakin bilatzen pelota. Nik uste dut bi eskuekin ondo ari dela, eskuma bai esker eta hori gorputzera etorri jako iraide eta ezin izan dago eraman. 4-2 markagailuan, Marta Gomez dator berriz ere sakera. Jarri du, uste erditik Janirek eraman bai, baina ez da barruan izan hor pilota zertxo bait gainera ere etorri zaio azken unean eta horrek behar da utzi du sakea erantzunik gabe. Bai, beste sake bat Martan eskuti, baina nik uste hori eramateko sakea zela, baina hori igual hankageldean eman dio eta beste sake bat Martan eskutik. 5-2 beraz markagailuan, binako berdinketatik Antonetar artekoak segidan egin dituzte gorriek eta orain sakearekin ikusi duzu zer egin duen Zabalaldera jo eta urkariak nahastu iraide sartu da errestoan, orain ere baitoki beretik gaizto bildu eta tantoa lortu zozpaia zen sake eramatea lortu du eta gero berriz ere Zabalaldetik jokatzera behartu duenean ark egin du kontraerasorako jokaldia eta dotore atera zaio txokoan halako mozketa zehatzura. Bai, nik uste dute tanto honetan Martak oso ondo bi hau da bela sake hori eskumara, baina iraide atento zegoala, defentsa oso narakutxau eta gero bakigu iraide behurrian eskuma sartzen da benean pelota oso ondo baztertzen da bela eta oine iraideen tantua eta ikusiko gurdina ber partidan sartzen dian. Eta Martak zein helburu duen, argi erakutsi du partidaren hasieretik, saketik aurkariak nahazte eta bide horretatik deserro sentiaraztea. Bai, nik uste dut iraide pelotari oso... nik uste dut pelota behartzen da benean eskumakin mina egiten da bela, eskerra ondo bilatzen da bela, pelotari zendua ala eta ikusiko nola joan partia, baina oine Janire nik uste dut pelota altura bi hau da bela gehiagi eta gora joan jakola. Hau ere gora joan zaio Janireri eta beraz 6garrana lortu dute Alizek eta Martak eta berriz aldatu dute pilota, hau bizitxeagoa da eta behar da Martzaren ezaugarriei hobexiago egokitzen zaio. Hori, azuk esan oso mugan, Marta pelota hori bizi mugitzen daben pelota dela, eskutik oso bizirtetze jako eta nik uste euren ezaugarritako bat hori dela eta hori saiatuko dela egiten. Alizek sake bueltan pilota luze ipini du atzealdean eta irutarditik azkeneko lauztar arte aprobetxatuta apurtxo bat laburrago Janire Sotilek iraidek aukera, txokuan pilota moztu Alizek makurtuta jaso Ipar eta iraidek iritsi da Marta, baina behar bezala biltzerik ez du izan hor asko zabaldu da pilota eta oso demora tarte laburrean gertatu da gainera hori eta hartu duen abiadurak pilotaleku bizi honetan min egitea lortzen bada jokaldi horren bidez tantoa lor daiteke eta lortu du azkenerako iraidek izan duen helburua gauzatzea. Bai, oso ondo mugituta eta bi pareta hori oso ondo botata iraren eskutik, ikusi dau Marta hori txoko aldean zobala gehiago eta bi pareta hori oso ondo botatako izan da eta Martako hor nik uste dute horkatia edo bihurritu da bela, baina ez dela izan ezer eta partida segiduko da bela jokatzen. Bai, kolpea tira dionean zangoetako batekin keinu bat egin du eta behar bada bihurritua izango du, baina atzealdetik Maite Ruiz de Larramendi galdetu dio ongi Marta eta baietz egin du berak buruaz, beraz arazoren bat izango badu ere partidan segitzeko ez du eragozpenik izango oraingoz behintzat eta hori berotan askotan ez da nabaritzen, gero biharamunean partida jokatu ostean gertalekioke mina berritzea eta orain gora joan zaiona, pilota Alizeri joan zaio gora. Behar atzelariak dabiltza pilota lekura jarri ezin da. Bai, nik uste dut hori aurrelariak komodo ikuste ditutela biak, Marta eta Iraide, baina hori atzelariak igual ezin jarri, altura asko bilatzen eta igual horregaitik ari dira faioak ukitzen, baina nik uste dut hasiera dela, pelotan jartzen ari diala eta nik uste dut hemendik aurrea biak aurreen gogutea. 5 eta 6koa da emaitza, oso berandu ari dira hemen markagailura tantoak igo arazten eta eskerrak atzetik oiu egin dioten arduradunari Urdinen 5garrena markagailura igozezan. Eta hemendik aurrera bizkorrago egiten duten partidak luke behar eta eten handiegirik ere, ez bada lesiorik. Ez du hori
Inolaz ere desio, Martari da berriz ere jokoan hasten, atzetik lehen da bizi, kantxaren erdialdetik gero, Ireideri hanketara jokatu dio baina ongi jaso du Nafarrak, Zabalean jokaldia Alizek, kontrakantxatik Bildu, Zunbilako aurrelariak eta gero atzera Martak bizi, Janirek atzera etorri eta jaso pilota ura, Zabalean oraingoan jokaldia Martak, baita txokoan Ireidek ere, Portugaletiarrak eutxi, eta Zunbildarrak atzera. Zartxo bai lasaitu da tantoa, hor aurrealdean izan dute, tantoa bukatzeko aukera garbi bana, Ireidek eta Martak, baina ez dute baliatu eta berriz ere pilota ezkerreratu dutenean, Urdinek tanto egitea lortu dute, hemen ezkerra bilatzeak behar bada zeresana ere izan lezake, pilotak ezkerrean pisu handi hartzen baitu. Baina, bueno, tantoetan nik uste lau piloteak oso ondo ibilia da, urrian tikitaka nota dola, baina hori berrio atzea, no? Atzelarien faioa, nik uste altura asko ari dela bilatzen eta hortik aiala partida usten igual. Sakeari ongi erantzun dio Janirek eta gero Alizek berriz ere luze atzea aldera. Janirek ere alatxo erantzun dio pilota horri. Hiru terditik hirura Sagarduik. Janirek jaso, Sagarduik oztu eta Sotilek atzera berriz ere luze Alizek. Eta baita Janirek ere, honengoz aurrelariak aukerari gabe ari dira jokatzen, tantoan ikusle soil ari dira izaten eta urrundik sartu beharko durengoan Martak. Berriz ere kolpe bizia eta arroa jo eta atzera. Arroago izan da Janirena, baina barrenean izan dena. Iaideri gainera etorri zaio pilota, baina nola edo ala ipini du frontisean. Martak atzera indar handian, ohi duen legez. Sotilek ekarri eta berriz ere Biterditik garri-garrian jota, jokoa Martak aurretik atzera bideratu du, kantxaren erdian lagadu pilota orain, Ireidek jokaldia txokorantz, ongi erantzun dio txokoan bertan luzexiago jokatuta Alizek eta gero atzera Janirek. Alizek eraman, Bipar eta Ireidek hau laburrago jokatu du, baina azkenerako tanto egin du eta beste Bipar eta dotore bat Ireiderena. Bakigu Ireide gaurrian be peligro handitxo dokala, eskumakin hartzen da nian pelota oso ondo mugitzen da bela eta oine be erakutsia bela, no, Bipareta horrekin eta bueno, Urdinen tantua, 7-6, hor dauke partida, osea ongoz partio politia ikusten ari ga. Ez dira, urrun gorrien gandik, 7 dituzten Martak eta Alizek, bat gutxiago 6 Ireidek eta Janirek, beraz hemen partida badago, maik esan bezala, eta harrapatu eta pasa ditzaketen markagailuan, noski aldea ez baita inolaz ere erabaki horra oraingoz behintzat. Luze Alizek eta laburrago Janirek. Biterditik atzera Martak eta nik uste Martaren helburua jokaldiak egiteaz gainera Ireide ekiditea dela, badakigulako bizia dela eta jokaldiak bukatzen abildade handia duela eta hortaz azkenengo tanto hau horrelekuko ere bada, besteak beste saiatuko da sarreztadin eta hor jokaldia egiten Janire hasi da urrundik, baina txapapera joan zaio zuloa bazen txokoan eta pilota moztea izan zitekeen, aukera polita tanto egiteko, baina ez du asmatu. Nik ustot ez da bela eskuan ondo sartu pelota hori eta bera junjakola. 8 eta 6 beraz markagailuan, azkenengo tantoa gorriena izan da eta orain pilota aldatu dute Martak eta Alizek, behar bada oraingo tantoak, aurreko tantoak Ireideren eta Janireren pilotarekin jokatu dituztenez, orain are biziago bat hartuko zutela, eurek lehen ibilia hain zuzen ere, zake gaiztoa, gorputzaren gainaldera atera diona Martak Janireri eta horrek abiadura handia zeraman eta gainera bideratu izan denez, zaila zen jasotzeko eta ez du eramaterik izan Janirek kolpea tira badio ere. Ni uste sake oso nahi izan dela, ez da izan eskerrera, baina velozia zeukala eta pixua hartu bela eta nik uste bari Janirei gainera torre jakola eta ezin izan da bela eraman. Hau laburrago, baina gaizto eta baita erantzuna ere, ezkerparetara bildua, herriz ere luze iruterdira eta ezkerrera Janire, Alizek jaso, Ireidek txokoan barrena luze jarri dut jota, ezkerrez Sagarduik eraman eta gero txokotik zabalera bideratu du jokoa Ireidek. Martak erantzun eta azkenean hor
Sartu ezin da geratu da Iraide, Janirek jo du, kantxaren erdira berriz ere Martak, eta luze gero Janire Sotilek, luze eta ezkerrera. Sagarduik eutxi, eta Sotilek bien tartera. Aliztek jaso, txokoan barrena luze Iraidek, akortuta eraman ezker paretatik Alizek, eta gero kantxaren erdi aldera. Iraidek Marta bere tokitik aterarazteko asmoz. Janirek jo du, barruan da, kontrakantxatik bildu eta horretaz da gaizto jarri Martak. Txokoan utzi pilota Iraidek, eta gero herria sartu eta aurretik atzera bideratu du jokoa. Aditza Sagarduik, atzean da pilota. Janirek jorik, kantxaren erdira gero Alizek, eta zabalean jokaldia Janirek nahita egindakoa, eta ederki atera zaio helburua, urruntzen jokaldia egiteko, baina Martak ere ez zuen. Soa bertan, tokia galdua zuen eta bazentzuloa ederki aprobetxatu du Janirek, zabalean egindako jokaldiarekin. Bai, nik uste Martak ezabala espero dejada hori zabalean, nik uste oso ondo botatakoa izan dela txapa gainean. Urruti zegoela, baina oso ondo botata izan dela eta Martak ezin izan dago eraman. 7 eta 9 beraz, eta orain Iraide hartu du osakea, eta honek ere Martak legez baduenaz arriskua gainera etorri zaio osakea Sagarduiri azken unean, behar bada hor pilotarekiko tartea ez du behar bezala neurtu atzelari goizu ezarrak, eta horregatik ez du eramaterik izan, ez da berez Preseski gainera bototako osakea izan, baina hor tartea hobeto neurtu beharra zegoen. Ba, nik uste dut bakigu Iraidek bezakekin mina egiten dabela, eta hori, igual ez dabela ondo bi haue tartea eta hori gainera torre jakola pixkat eta ezin izan dago eraman. Agian atzera xeago jarri nahiko zuen, bada ez bada Iraidek sake gaiztoak ateratzen dituela badakielako. Bai, azkenean Iraide bakigu sakeakin be mina egiten dabela, oso peligrosa laurrian, eta hori, nik uste dut lau pelotaiak maila honean ari diala oin, nik uste partidan sartu diala, eta oin partio gora, 9-8 ikusten da, oin partio erdia baino gehiago elitzen dela, eta ikusiko. Eta gainera ez du gaipatu, baina txapelketan Olaberrian hasi zirenetik maila igotzen joan da Iraide, eta orain izango da bere sasoi punturik onenean. Bai, nik uste dut hori Iraide aurrian bakiela berak jokatzen, baina oin ikusita nun jokatzen dugun biarritzen, azkenean frontoi desberdin bada, urduritasun puntu hori daukala, baina nik uste dut maila honari dela ematen eta oso ondo ari dela bibikotiak. Horixe aitortu die gurasoi eta baita guri ere zuzenean sartu aurretik, eta behar bada normala da, Miarritzeko plaza ez da egunero bisitatu boi dugun pilotalekua, eta urduri egotea bada alde horretatik erabat ulergarri. Hor atzean gero Marta kargatu du jokoa, Iraide eta Janire biak zeuden, euren ohiko tokietatik kanpo, tokia galduta eta erabat defentsara emanak ziren garaian, atzean edarki bilatu duzuloa, eta baita tantoa lortu ere Marta Gomezek. Bai, nik uste Marta minari dela egiten velozia jakin, oso ondo eskutik oso bizirtetzagako pelota, eta nik uste dut horre ari dela gakua izaten. 10 eta 8 markagailuan, eta sake honekin ere ari da. Nasten aurkariak honekin ere lortu du bere helburua, batzuk labur jokatu ditu txokora, beste batzuk labur ere, zabalera ordea, eta hau kantxaren erdialdera, hanketara, eta hoi bezala indar handian gaizto jarri du gero ezker paretaren jirara Iraidek, eta tantoa lortu du, eta hau ere ondo lortutako izan da, pilota mugitzera behartzen ari dira gorriak urdinak, baina Iraidek ere badaki tantoak bukatzen, eta pilota gaizto jarrita lortu dute. Urdinek euren 9. Bai, nik uste dut oso ondo moztutako korta izan dela, hor eskerra bi hauz, eta nik uste dut Iraiden eskutik oso tanto ona. Sake hau labur eta gaizto Iriartek, sake bueltan gero ezkerretik eskumara mugizu du jokoa, altxokotik zabalaldera alegia, Martak gero ezkarparetan hiltzatu du, Janirek ekarri, erdi aldean utzi du pilota Martak, gero txokoan berriz ere pilota moztu, aurrekoan baino laburrago Iraidek, eta beste tanto bat lortu dute. 10 berdinketa, eta behar bada arrisku ere badute, Iraide oso sartutalea baita jokoan, eta akaso garaia ere ona da gorriek etenaldia eskatzeko. Bai, nik uste dut urdinak asko sobeto ari diala, Iraide aurrean sartzen dan bakoitzeko mina egiten dau, eta oin ikusten da pelota oso ondo ari dela mugitzen, velocidades, eta 10 partio oso gogorra, eta ikusiko nola joan partioa. Eta ez dakit, tanto hau izango ote den ez ote den izango Giltzarri
etenaldia eskatzeko eta urdinak egin ezkero zote duten aukira joko. Martak eta Alizek, behar bada komenigarria ere izan dezakete eta. Bai, nik uste komenigarria ikusten ari da, baina urdinak asko sobeto ari diala, kantxan gehiago disfrutatzen eta nik igual, gorrien partetik igual atxeen aldia eskatuko nean, igual pixkate maila bajatu. Lasaitu eta gainera hortik bueltan ideia fresko eta berriz etortzeko aukera ere eman ohi dute etenaldiek, kasu honetan pilota Janirek luzatu du, baina gora joan zaio partidaren hasieran, deserosoago ibili dira bi atzelariak, altuera bilatu ezin da eta pilota zenbait joan zaio nola batari ala besteari gora izan txapara edo goiko lastairara eta hau ere gora joandakoa izan da. Baina hori egin behar du Janirek, Marta saiestu aurrean honek ere baduelako arrisku latz eta handia. Bai, azkenean nik uste urdinen taktikala hori Marta ebitatzea, ze Marta aurrean sartzen da bakoitzeko velozia ez mugitzen dau pelota eta hori nik uste igual Janirei nerviosa ikuste gatela, pelota asko ari dela luzatzen, altura biatzen eta falloak nik uste tortiatu ez dela, baina bueno, bakigu hemen bukara arte zein gautela eta baina ikusi da iraide hori eskumakin sartzen da bakoitzeko mi egiten da bera. Eta amaikanako tanto hau, azkarra eta bizia izan da eta iraidek jokaldi egiteko aukera sumatu bezain pronto dotore egin du, dejada benetan ederra izan da. Teknikoki oso zaila, baina ederki egina, inolako zalantzarik gabe. Bai, nik uste iraide eskerpareta hori oso ondo ari da bilatzen, nik uste konfiantzak nik uste gatela eta hoin bari. Amaikana, partido erdiak litzen da bainik, baina bueno, nik uste lau pilotaria hori maila onari diala ematen eta horren gelitu behar diala. Ezkerrean baztertu diote pilota gorriek Janirari eta ez du jasotzerik izan, behar bada haiek ere aurrelari aurkaria saiestea dute helburu nagusi eta ari dira lortzen partidaren zatirik handienean. Bai, badakigu bi aurrelaria Marta bai iraide oso peligrosa diala biak, pelota oso ondo mugitzen dutela eta defentsan oso ondo aritzen diala. Eta bueno, 12-11, berrio Marta berrio sakeak mina egiten eta bueno, bakigu Marta hori eskutik bizi arejako irtetzen pelota eta nik uste dut horre ari dela usten partidua. 13-11 beste sake gaizto bat. Martarena, hau ere gainera etorri zaio zertxo baite Janirari eta ez dineraman eta honek ere ez du. Aurrekoaren antzik lehen erdira atera du, oraingoan ezkerrera, baina hau ere gaiztu zikoan eta azkenerako ezkerparetak ez dio besoa tiratzeko, besoa luzatzeko tarterik ere utzi, Janireri. Bai, nik uste sake ona Martan eskutik, esker pareta hori ondo ari da bilatzen eta nik uste dute hori Janire geldixamar gelditxoala eta ez tabela beso hori luzatu. Saketik orain arte 5 tanto lortu ditu Marta Gomezek eta 11-agotik 14 eta 11-akora segidan eta oso azkar etorri direnez gorriak etenaldia eskatzea erabaki dute Janire sotilek iraide hartak eta euren botilleroak zeina Janireren aita baita eta etenaldi eskaera ona iruditzen zait, azkar joan zaizkielako 11-atik 14. Bai, nik uste ondo eskatutako atxeen aldia ikusi dabe gorriak aurretik zijoaztela eta nik uste ondo eskatutako atxeena euren indarra gartzeko eta beste gauza batzuk aberritetze jakuen. Baina, bueno, nik uste dute bukara arte segituko dutela maila hori ematen eta ikusiko. Eta hori egin behar dute, ez daude urrun, gorriek dituzten 14 tantoetarik eta beraz oraindik ere partidaren zati luze bat geratzen zaigu aurretik. Bai, hemen partia bakigu 22 arte ez diala bukatzen, buelta asko egon dira eta bakigu hemen 22 arte ez dara etxi behar eta nik seguramente bikote urdinak hori ingo da dela. Nik uste hori egin dutela, zeuk bezala pentsatzen dut eta bada hori egin nahi izateaz gainera gero kantxan erakutsi eta gauzatzerik izaten duten beste tanto bat da jokoan, agidez sartu da iraide, Aliz etorri da pilotaren ingurura, berak jaso eta txokoan dejada egin nahi izan du iraidek, baina ez zaio atera, ez zen aukera txarra hor gainean baitzuen Alize eta atzelaria izanik defentsarako baliabide eskasagoak izan ditzake, behar bada aurreko kuadro horietan lanean ari dela eta helburua ongi pentsatuta zegoen, baina ez du lortu gauzatzerik. Bai, nik uste dut hori iraide bola sartu ala pixkate errimu aldatzeko, baina bakigu zagardu hor bertan zegoela eta oso ondo heldu dela eta gero iraide nik uste saiatu ala zabalea zabaltzen, baina bera jun jakola. Sake bueltan doido iritsi da pilota, Janireren pilotak ala alegia
gainera, honek ere gutxigatik basadu Frontisaren arrastoa, txaparen gainetikoa alegia. Zabalera Janirek, ientzartera biztibildu eta gaizto jarri Martak. Gainean da Janireren pilotaka eta gero berriz ere, bat etarritik, aurretik atzera. Marta Gomezek, luze Janirek berak ere, laburrago gero Alizek eta atzera Janire Sotilek egin du. Sagarduik eraman, Iriartek Zabalera. Gomezek moztu du eta antza txaparen goiko ertza jo duela iruditu zaio Jon Uriari. Nik joera naturala antzeman diot Frontisaren gainaldeko pilotaka da horri eta ez dakit nik errepikapena ikusita ere txapan izan ote den zalantza ditut. Guk kaskoak entzungailuak jantzita ditugu eta txapa hotxa garbi ez dugu entzuten, baina esango nuke hotx naturalik ere txaparenik ez duela atera eta behar bada gainean izan ote den irudipena geratu zaidala errepikapena ikusita ere. Bai, nik ustot nire partetik nik ustot txapa gainean izan dela, ni bentsat ez dut entzun hautsi, baina bueno, hemen epaiak agintzen dau eta berak txapa esan badau, txapa izan barko da. Hori da, eta galdutako zat, apuntatuko diogu hau Martari, hautsi izan du bigarrena, erasoan pilota moztera ziho ala galdu hain zuzen ere. 12 eta 15 markagailuan eta beste tanto bat jokoan. Janirek luze irutarditik. Oki berere irutardi Laura, baztertua gainera. Alizek ekarri. Janirek zabalean egin du jokaldia. Baita Martak ere laburrago, iraide iritsi da eta aurrean Alizeri aukera utzi dio zer nahi egin zezan, atzera gero. Etorri da Marta eta jokoa atzealdetik toki berera atzealdearen ingurura bideratu du. Janirek ere atzean utzi du pilota eta gero irutarditik irura edo astindu du Aliza sagarduik eta hori gora joan zaio Janireri, garbi kateatu zaio behar bada eskuan eta horregatik joan da pixkanaka bere eskutik goialderaino. Bai, nik uste dut igual nerviosena hori Janire notatzekakula, nik uste dut atzetik altura asko ari dela ematen eta berari dela gehien bat faiatzen. Baina, bueno, 16 eta 12 nahiz eta joan bakite partida hori dio bukatzea faltakakuela eta 22 arte segi behar dutela. Hala da, lautantoko zuloa dago markagailuan, 16 eta 12 joan maitzak erakusten digun legez eta oraindik ere, hau baino bultz handiagoak ikusitakoak gara pilotan eta egin dezakete, atzetik aurrerako bidea eta hau ez dago inolaz ere galduta. Hori da, hemen bolta asko agertau dira eta hemen 22 arte komentagun moduan astira bukatzen partidak eta nik seguramente iraidek igual oin animoak behar dituala hori emateko Janirei eta hori nik uste emango diola. Eta Janirek atzetik konfiantza ere beharko luke, pilota batzuk joan zaizkio gora, arrotzen ari zela kateatutako baten ondorio izan da, baina partidan sartu behar dute eta ez dute partidatik ateratzeko astirik ere. Oraingoan Martak jokaldia, txapara joan zaio, azpitik egin du eta behar bada azpitik doazen pilotok badute aukera goitik beherako bidea egiteko, etzen aukera txarra, pilota lehen Iraidek egindako bi biparetetan asko zabaleratzen dela ikusi baitugu, baina azkenean oso behetik egindako izan da eta indar handiagoa beharko zuen goian izango bazen. Hori da, nik uste bi pareta ona zela, naiz eta Iraide horregon, baina bueno, gainean izaten bazen igual peligro handia ikuko zebala. Eta bueno, oine urdinak tanto eta ikusiko Iraidea bersaketik asmatzen da ben. Asko zabaleratzen baita hemen pilota, 13 eta 16 eta sakearekin eta sake bueltan etor dakizkioken aukerekin. Asmatzea garrantzitsua da Iraiderentzat, ezker zeharra etzen aukera txarra, Marta Zabalera eraman eta behar bada kontrakantxatik lan egitera behartzeko, baina kanpora joan zaio hor gehiegi loratu du besoa eta azkenerako pilota kanporaino joan da. Bai, etzen ideia txarra, Zabala libre zegoan, baina bueno, nik uste gehiegi kateatu zaiola eskuan eta hori kanpora jun zaiola. Izan liteke behar bada kateatutako pilota baten ondorio Iraideren azken golpak eta ere sagardu hasi da orain pilota bien tartera mozten eta behar bada atzetik horren arrisko ere badu Goizuetarrak, partida batzuetan ikusi dugu horretara emana ere badela eta pilota batzuetan bien tartera mozten jaiotasuna duela. Martak orain aurretik atzera, ezkarparetan sartu du, Sotilek ekarri,
Herriz ere orain txokotik zabalera Martak, hankedara jokatu dio Iraideri, deseroso sentiaraztedin, eta gero Janirek jo du, Alizek luze atzera, horrelariak sartu ezin da dabiltza, eta orain Martak pilota txar bat kenduko dio lagunari, luze atzera, eta baita ezkerrera ere Janirek ekarri, bote lasterrean, berriz ere aurretik atzera Martak, sotamanoz gainean da Janirek jo pilota hori, txokoan utzi du Alizek, baita Iraidek ere, Bipar eta Alizek, Iraide heldu da eta jokaldi egin du kontrarasoan ordainetan, atzera Janirek, orain Martak diardu atzelari beharretan, pilota gainean ipini eta berriz ere etorri da azkar atzealdetik aurrelari lanak egiten ibiltzeko hemendik aitzina. Txokoan utzi du pilota Iraidek, Martak jaso eta aukera garbia Idairentzat zabalean utzi du, iritsi da ere Portugaletearra, Sotilek zabaldu, Martak hau ere jaso, txokoan utzi du gero Iraidek eta gaizto doa, Alizek ekarri, berriz ere txokora hau ere gaizto doana, Alizek eraman eta tantoa bukatu ezin da dabil Iraide, Bipar eta azkenerako txapapera joan zaio etzen aukera txarra, tantoa bukatzekotan ibili da, pilota zenbaitetan, baina hau azkenean bera joan zaio eta behar da ernegatuta ere ibiliko da Iraide, askotan izan baitu tanto honetan zehar, tantoa bukatzeko aukera hori bere esku, baina ez du lortu. Bai, nik uste hori tanto polita eskaini eskuela, gogorra, urdinak horre tanto iteko aukera asko ukea bela, baina bueno, gorriak meritua, azkenean defentsa oso erakutsia be tanto honetan, eta hor Bipar eta horretan nik uste Iraidek igual hori gaizki eman diola, o ez diola indar asko eman, eta bera junjakola. Eta bigarren ez etorri dira aulkira Iraide eta Janireren aintzak pilotariak bertara deitu ostean, eta hau ere ez da sasoi txarra, lehen lau tantokoa zentzuloa lehen etenaldi eskatu dutenean, orain tanto bat gehiagokoa da, bostekoa, alegia, baina reakziona dezakete, Iraidek behar bada orain biziago eta erabaki horrago jokatu beharko du, Janireri lanak kendu eta zertxo bait atzelaria babestu eta ari laguntza ematearren, baina badakigu horretan trebea dela eta behar bada, behartua goriko bada ere horretan gogotik saiatuko dela. Bai, bostantoko aldea dago, baina bueno, badakigu Iraide eta hori. Janire oso pelotari gogorra diala, burutik buru gogorrak eta seguramente hemen bukara arte ez dutela etxiko. Martak atera du ondorengo sakea, baina gure gaizto doa Janireren gorputzera, ederki ekarri du. Hala eta guztiz ere, eta ezkerrean bildu gainera Alizek jo du, eta gero pilota Janirek ireki, Martak atzera, eta baita Sotilek ere, Sagarduik atzera, baina laburtxo, ezkerrera gehiago bildu du Sotilek, eta atzera Sagarduik. Sotilek jaso, baina Martari ezin aukerarik kendu, txogoan utzi du Bizkaitarrak, gaizko zijoan, abiadura handia eman baitio, eta azkenerako alaxe lortu du tantoa. Beste bat, eta jada badituzte 19. Bai, nik uste oso ondo moztutakoa izan dela, txapa gaina jarri abela, eta gero lurran ez da bote handirik eman, eta hori Martan eskuti beste tanto hon bat. 19 eta 13 eta esan dugu partidaren hasieran Martak arriskua abiaduraren ondorioz duela, saketik ere bizi eta abiadurari etekina atera nahian atera ohi du, partida honetan zehar egin ditu gainera, alaxe sake bizi eta abiadurazko batzuekin zenbait tanto, 5 orotara, eta horren arriskuan ikuste ezin saiestuzkoa duela Martak. Eta hemendik aurrera ere saiatuko dela, gainera larun batean dute final nagusia, final handia, eta zenbat eta denbora tarte laburragoa eman kantxan, eurentzat orduan eta hobea, eskuak eta gorputza gutxiago neka ditzaten. Bai, hori esan duzun buan zapatuan finala dauk eta oin saiatuko dira, hori partio alik eta azkarren bukatzen, zapatuko final horretan pentsatzen egon goian ikuste dut. Baina, bueno, azkenean nahi bautu irabazi partida hau 22 tanto egin behar dute, eta partidan segin behar dute. Eta aurkariek lan egitera behartuko dituzte finala badutela jakinik ere, gero ratzean Janirek ipini du pilota zail bat, eta ezkarparetan hiltzatua izan denez, Alizak ezin izan du jaso, eta sake hau ere alaxe geratu da, inolako erantzunik gabe.
Ba, nik uste dut oin iraide bakigu sakatzaile hona bai dela, esker pareta hori oso ondo bilatzen da bela, eta oin ba hori ari da iten, eta hori sake ona iraiden eskutik. Eta lau tantokoa da zuloa, ari dira pixkanaka murrizten, seikoa zen lehen, iraidek segidan bi tanto egin ditu eta seikotik laukora ekarri dute aldea, eta iraideren sakek funtzionatuzkero, aukera badute berriz ere markagailuan gainaldera etortzeko sake gaiztoa, doi iritsi da Alizeren erantzuna frontisera, gero indartxu gainera bideratu dio pilota Gurata Martak iraideri, eta hor belauniko abiadurak bereak utzi du, eramateko aukera handiegirik gabe iraide, eta azkenerako kolpea nola edo ala jo du, eta ez du lortu pilota berriz ere frontisean ipintzea. Ba, nik uste dut bi pareta hori oso erdi aldera gelitu ala, eta Marta hor zegoela, eta Martak bakigu ez tabela barkatzen, eta horre eskumatin korta oso nahi da, hanketara jokatuz eta iraidek esen izan dago eraman. Sake hau erdikoa da, Janirek kenaman, Martak atzera, eta Janirek ere luze gainera etorritzaio zertxo bait, baina azkenerako gainean paratu du. Iraidek jokaldia txokora, gaizto doa, baina ongi ekarri du Aldizek atzetik aurrera erabakitasun handiarekin etorri eta gero. Berriz ere goizuetakoak joko du, erdiko pilota, Janirek arrotzeko eta pilota mailegez jotzeko inolako eragozpenik izan ez duena, eta gero baztertu egin dio gainera aurrez egin dion gisa berean, eta tantoa eurek lortu dute, 16garrena izan dena eurentzat. Ba, nik uste dut oso ondo baztertutako pilota izan dela Janirena, hor esker paretan jarri da bela, eta Alizek hori ezin izan da bela eraman. Eta orain partidaren hasieran ez bezala, bestela dierdu Janirek, eta badirudi lehen gozatzeko eta pilota arrotzeko izan dituen arazoak aztu dituela edo bederen azten ari dela. Ba, nik uste dut hori oin saiatzen ari dela esker pareta hori bilatzen ari da, eta nik uste dut hori segiduko da bela egiten, osea, aber nola bukatzen da partidua. 16 eta 20, hau ez dago galduta, aldea bada, baina inondik inora ez da erabakigarri izango, eta beste tanto bat dago orain jokoan. Marta sartuko da pilota moztu, hanketara jogatu dio, baina hor sotamano zerantzun dio, pilota horri iraide iri artek, soti llegatzera, ezkerrera bildua, sagartudik jaso, eta iraidek aukera garbia. Txokoan moztu, txostaren bila joan, baina azkenean ez du bidean aurkitu, sagartudik ekarri, iraideren bolea ona gainera, eta azkenean jokaldi egiten hasi da pilota zabaltzen goixo, baina ez du lortu matematikoki jokaldi egitea Martak. Bai, nik uste dut iraide oso ondo sartutako bole izan dela, erritmo aldatzeko, eta nik uste dut hor Martak ez ebala espero iraide aire sartuko zala, eta nik uste dut pelota gainera etorri joakola, eta ezin izan da bera eraman. 17 eta 20, eta aukera badute, oraindik ere erreakzionatzeko, iraideren sake gazenaldian funtzionatu dute, eta eraginkortasun handia lortu du bikote urdinak ezaugarri horri esker, beste sake gaizto bat, zuzenean, tanto izan dena 18 eta 20, eta badatoz gainera urdinak. Bai, bi aldeko tantoa dago, sake hori, oin iraide be oso ondo ikuste jako, sakeakin asmatzen, eta sakeakin nolan segitzen badau, igual partida azteko aukera aukiko dabe. Eta polita izango da partidaren amaiera, azken unen arte ez baitu guiakingo nork irabazi behar duen. Bai, bakigu hemen partida gogoeta biraz diala bukatzen, eta nik uste dute urdinak hori ari dela pentsatzen, eta partidan sartuta daudela. Hau ere sake gaiztoa, Alizek eraman du, gero txokoan utzi du iraidek, Martak ireki boleaz Zumbildarrak eutxi, eta Martak atzera. Baita sotilek ere hemen ezkerrean sartzeak garrantzi handia izan dezake, pixu hartzen baitu pilotak, eta ezker paretak ere ez baitu tarte handirik laga hoi, gero erantzun lanetan pilotariak ari behar duen sasoirako. Sagardui, bertan utzi du moztuta, ezker zeharra iraidek, Martak jaso, eta sotilek atzera. Eta hemen ere pilotariei nabari zaieta entxio ez dute deus jokoan, baina partida garrantzitsu baten atarikoa dute hau, eta denek irabazi nahiko dute, eta ikusten da orain partida hasiera baino sartuago dabiltzala partidan, bai. Bai, nik uste dut oin ikusita partida nola joan tentsioa notatzen dela, seguramente bibikoetan nahiko dutela irabazi,
eta bueno, ea holan segitzen duten. Martak berriz ere aurretik atzera, Sotilari dira kargatzen azken pilotaka da hauetan, baina orain arte denei eusten ari zaie beteluarra txokoan utzi du Alizek, Iraidek ere bai, gero moztutako jokaldi horri erantzun dio Alizek, pilota zabaldu Iraidek Martak atzera eta baita pilota horri erantzunez Sotilek ere. Sagarduik aurrean ipini du pilota eta Iraideri ez zaio jokaldia behar bezala irten, pilota mozkea izango zen indar handian bere xedea, baina hor ez du behar bezala jo eta esango nuke esku horpoarekin edo jo ote duen. Ni uste Goixamar hartu abela pelota hori eta ez da bela ondo baztertu pelota hori eta beragun jako eta momentu txarreko utxan ikuste dut. Akats guztiak dira garai txarreko, baina hau are txarragoko behar bada, 21 eta 18koa da emaitza eta orain bueltan duten, sakean duten bombaketariak aztio laguntzan dirik emango Martak oso sake ez ditalak, jarri hori baititu ezker paretaren ingurura eta gainera saketik gaur bertan ere ikusi dugu aurkariak nahasten ibili dela eta zenbait tantotan lortu duela izan duen helburu hori. Nik uste Martak saketik gaur asko asmatu da bela eta oin sake daukanez mina halko da bela egin, baina urdinak segin behar dute bukara arte eta nik uste dute segingo dutela. Lehen erreakzionatu dute, bi tantora jarri dira, baina Iraideren akatsak 21. tantoa eman dio bikote gorriari, Gomez Sagardui bikoteari alegia. Eta bada orain Martaren sakeak partida erabaki ote dezakeen, ala ez. Badator Bizkaitarra sake ateratzera, pausoka abiatu da korrikaldi txikian eta Zabalera atera du indarrandian. Janirek ez du espero ala aterako zuenik, gainu labur joango zitzaion sakea eta azkenean ezin izan dio eutsi 22 eta 18, baina eurek maila ona eman izanaren sentsazioarekin geratu behar dute, behartu dituzte aurkariak eta bukaeraldera zalantza ere sortu diete, zenbaitunetan Martari eta Alizeri eta Martak eta Alizek berriz garaipena lortuta, finalera begira konfiantza handiarekin joango dira eta hori ere eskartuko dute eurek inork baino gehiago. Nik uste partio oso ona izan dela bien eskutin, nik uste hasieran nervioso xamarrazi dela, baina gero partioa gogortu indala eta urdinak bukaera arte segi dutela, nahiz eta garaipena ez izan, baina nik uste partio ona eskaini dutela. Eta polita izan da gaurko atarikoa, hau esek izan dira partidak utzi dizkigun estatistikak, Martak 11 tanto egin ditu, 6 sakez, beste 4 moztuta eta bat atzean, 4 pilota galdu ditu, Alizek tantori gaztu egin, pilota 2 galdu ditu, Iraidek ere tanto sorta ederra egin du, moztuta eta sakez 3 dejadaz eta irezbana eta beste 2 baita biparetaz ere, orotara beraz 10, 6 eta 2 zortzi eta bana 10, 4 pilota galdu ditu eta Janire ibili da lauretan galtzaien hasierako akats horien ondorioz, 7 galdu ditu eta 3 tanto egin biatzean eta bestea dejadaz eta hemen Biarritztarrak pilota elkarteak kudeatu du jaialdi honen antolakuntza, iaz ere ark egin zuen jaialdiaren kudeak eta lan hori guztia eta gaur elkarteko kideek hemen parte hartzen duten pilotariei lore sorta bat emanik emanez eskertu nahi diete bertara etorri izana eta ikusten da hemen Ipar Euskal Herrian ere pilota zaletasunak segida baduela, zalean dana etorri da gainera, 1000 bat laguneko aforoa izango du Plaza Berrik eta hemen beti gora ere igaro da jendea eta nahiko itxura ona hartu dute pilotaleku dotore honetako armaiek eta hori pozgarria da, zinez pozgarria izan ere. Estatistikekin amaitzeko esan dezagun, partidaren iraupena 53 minutu eta 4 pasatxokoa izan dela eta azken emaitza Marta Gomezek eta Alize Sagarduik garaipena lortuta, 22 eta 18 urrendu dela partida eta hemendik aurrera badoaz promozio mailako pilotariak aldageletara lore sorta eskuan daramatela eta partida honetan bestelako kontuak izango dira, oso bestelakoak izan ere. Txapelketa nagusiari jaialdi 2 falta zaizkio, finalista izango den bikoteetako baten izena atzo ezagutu genuen Donostian, Maili Barrokali eta Amaia Arrastiari irabazita 22 eta 17
Leire Oskozek eta Naro Agirrek lortu zuten garaipena eta beraz finalerako eskubidea bertan zuten irabazi eta gaur ezagutuko dute eurek, bikote aurkaria batetik, sailkapenak agintzen duelarik, Ainhoa Ruiz de Infante Otxandiarra eta Oiana Orbegozo Azpeitiarra hariko dira gorriz eta sailkapenak agintzen du azken astera arte, joan den asteburu arte ezin izan zuten ligaskaren bigarren postua erdietxe eta beraz iaian izan dute gaur kolore gorriko elastikoa jantztea Iturriagak eta Mendiburu, baina azkenerako urdinez ari beharko dute Zumarragan galduta hirugarren postura igaro baitziren eta aurkari Jera eta Ane izango dituzte eta hau ere maili partida polita izango da, bitxakatzaile on aurreko kuadroetan eta pilotalekua bizia dela jakinik, min handia egiten ahaleginduko zaizkie bi bikoteek elkarri, ezaugarri horri etekin aterata eta behar bada partidaren gakoetako bat saketik tanto ariondokite izango da eta beste atzean ongi eustea eta partida saketik hautsi ez dadin ahalegintzea. Bai, nik uste dute partio oso zaila ikustu dutela, bi bikote oso sendo, bakigu bi aurrelariak oso sakatzai oso nahiala, Inoak saketik min asko iten dabela, baina Jerak be oso ondo bastartzen dabela, eta gero atzean hori Han eta Oiana bi atzelari sendo, pelota oso ondo astintzen dutela, eta asko usten diotena, osea, ni partio oso irekia ikusten dut. Eta urduritasunak ondo kudeatzeak ere izan dezake zer esana, badakigu hau ez dela festetako partida dut ligaskakoa, finalerdi bat da hemen jokoan izango dutena, eta finalerdiak beraz finalerako txartela emango du bikotetako bati emango dio finalerako txartela, eta urduri ez egoteak ere behar bada, badu garrantzia egoera zein den jakinik. Hori, azkenia semifinal bada, partio batea jokatzen da, eta hemen edo zer gauza gerta daiteke. Nerbixo puntu horren nik uste notauko diala, baina bueno, nik uste lau pilotariak maila ona emango eskuela eta ikusita zelako ambientia dagoen eta fronte honetan jokatzea kriston ilusioa ematen dutzu, eta nik uste dute partio ona eskainiko eskuela lau pilotariak. Ainhoa orain bi udara aritu zen hemen plaza berrin, Jerak iazko finalerdiko oroitzapena izango du, eta Oiana ere duela 2 urte aritu zen, eta Ane izango da behar bada hemen inoiz aritu ez dena, horrek ere pilotalekua ezagutzeak ere badu garrantzi alako partida importante baten atarian, eta behar bada beroketarik giltzarri izango dira Ane Mendibururentzat pilotalekuaren ezaugarrietara ohitzen joateko, naiz eta gero jokoan ohitzen den erabat asko hobeto gainera pilotalekura. Bai, hori, esan duzu moan, Jera eta Oiana joan zen urtean semifinala hemen jokatu zuten, eta nik uste frontoia oso ondo ezagutzen dutela. Eta Ane, hori, igual ez dago hemen jokatuta, baina nik uste Ane oso pilotari izendua dela, bi esku onak dituena, defentsa oso ona daukana eta fizikoki ondo preparauta dan pelotari xa, osak nik uste dut ez da bela eukiko arazo handirik fronte honetan jokatzeko. Eta finalistetako bat hemen da, partida ikustera etorririk, Naro Agirre hemen da, eta berak ere gertutik jarraitu beharko du partida, eta behar bada horren bat ere hartu beharrean izango da, zein aurkari izango duten, partida honetatik aterako baita. Bai, oso ondo tortzen da, azkenean finala altzen zanean, kontradizioak ikustea oso ondo tortzen da, finalerako juteko planifikatzen, eta hori, Naroa azkenean hemen dago. Eta, ikusi beharko da ze bikote heltzen da finalera, eta, june notak hartzen ja, finalera horretarako. Hori da, barrak hartzen behar bada garrantzitsu suertazak ioken Naroa Agirreri, baina gaur partida ikustera eta aurkariak ikuskatzera gertutik aztertzera etorri izango da, eta geu partida gauzatzeko helburuak ekarri gaitu bertara, ea polita izaten den, finalerdiko tentsioak ez dituen lau pilotariak jaten eta maila polita eman dezaketen partidan, eta hala guk ez etxetik begira hariko zareten ogere, gozatzeko aukera izaten dugun. Hauxe beraz gaurko bigarren partida, Ruiz de Infante eta Orbegozo Gorritz Iturriaga eta Mendiburu urdinez, finalerdi honekin berehala izango gara berriz ere Miarritzeko plaza berri pilotalekutik, oraintxe arte.
Eguerdion berriz ere pilotazaleok Miarritzeko plaza berri pilotalekutik lanari ekiteko prest dira. Finalerdian, txapelketa nagusiaren bigarren finalerdian ariko diren lau pilotariak korriz jarduko dute sailkapenaren arabera. Ainhoa Ruiz da Infantek eta Oiana Orbegozok eta Urdinez Jere Iturriagak eta Nen Mendiburuk egingo diete aurka. Berehala egingo ditugu lehengo gizan aurkezpenak elebitan, euskaraz eta farantsesez, eta horren ostean pilotak aginduko du, Maili partidako gogorra espero dugu, bi aurrelari seguru, atzelari zailduak eta pilotari eutxio diotenak atzean, eta gogorra izango da hori, inolako zalantzarik gabe, ea finalerdi gogorra ezazik, polita ere ikusten dugu. Bai, hori, nik esan dut moduan, eta zuk esan duzu moduan semifinal bete-bete ikusten dugu, bikote oso sendo, badakigu bi aurrelari pelota bizkor mugitzen dutela eta bi atzelari sendo, ikusiko nola di joan partida, baina nik uste dute partida zera oso garrantzitsua izango dela, nola hasten dian, eta ikusi beharko zela hasten dian lau pelotariak. Hala da, partidaren hasierak izango du garrantzia, eta hasi da Botino jauna aurkezpenak egiten frantsesez, entzun dezagun zer dioen. Egunon berriz ere bertara etorritako pilotazale guztioi, partida aurkeztuko dugu, txapelketa nagusiaren bigarren finalerdia izango dugu segidan, batetik gorriz Ainhoa Ruiz da Infantek eta Oiana Orbegozok jokatuko dute, eta Urdinez Jere Iturriaga eta Nen Mendiburu ariko dira, lehengo gizan, epaile Jon Uria izango da, Gipuzkoako Pilota Federazioaren ordezkari gisa. Besterik gabe, zorte on bibikotei eta onenak irabaz ezala. Eta aurkezpenak egin ostean, bagatoz komentario lanetara eta pilotariak eurei dagokienera jokatzera alegia, eta hemen partiduan ez bezala, aurpegiek ezagun dute tentsioa eta zer nolako partida aurretik dugun, Maili. Bai, nik uste oso ondo ezagutzen gara dan artean asko jokatu batea, eta ikusi beharko da. Eta hine jera hasiko da sakatzen, aberre partio politi bat ikusten dugun. Gaiztoak atera hori dituzten nola jerak ala Ainhoak, eta gaur horri ere etekin atera nahi izango dute, ez dekin atera nahi izango diote horra lehen froga, gaiztoa ezkerrera, eta tanto izan dena gaizto eta labur jokatua, baina ezkerrera sartua, eta horienak ezker paletatik ezin izan dio eutxi. Bai, esan dugu moduan, aurrian bi sakatzei egon ditugula, jerak oso ondo baztertzen dau pelota, eta ikusi da baino, ezkerrera oso ondo baztertu dau, eta tanto jeren eskutik. Bat eta huts beraz, Urdinez ari den bikotea aurretik, eta berriz ere badator Iturriaga sakera. Zabalera atera du orain, erriko atera zaio ere, gainera etorri zaio Orbegoz hori, eta ez zein eutxi pilota hau hasieratik bizia da eta behar bada pilotara jarri ezin da. Ekin dio partidari Oianak. Nik uste dute hasierako tantonetan frontoira jartzen ibiliko diala, lau pilotaiak, eta oin behirak sake oso ona, velozia ematen, eta nik uste dut Oianai gainera etorri jakola. Eta esango nuke bikote biek egingo dutela pilota bizien aldeko apustua, Ainhoak ere sakea ongi baino beki baliatu boi du, eta sake hartzen duenean ere bizitasun horri segida eman nahiko dio, eta piloteoan Oiana ere nagusi izan daitekeen, atzo ezken nuen aipatu, baina berak aitortu zigun, astea erdi gaitxo eman duela, marrantarekin, ezarri marrantatuarekin, eta ea bada lo ondo egin eta lanerako prest etorria den bertara, ezkerrean jarri duanek eta pilota bazkartu honi,
Zein erantzunik eman Oianak, bera dabil deserosoen lauretatik. Bai, nik uste dut Oiana deseroso hasi dela partetan, igual nervioso pixkat, baina bueno, urdinak oso ondo hasi dira, jera saketik oso ondo, eta hane atzean sendo, eta bueno, hiru eta huts, partia zera da bakarrik, ondio partia asko falta da, eta ikusiko zela segitzen da ben. Hori da, minutu igaro dira partidaren hasieratik eta oraindik 22. Bikote biek dute lekutan oso urrun, eta beraz aukera bada hemen erreakzionatzeko ere, eta ez dago partida inondik inora galduta. Laugarren tantoa jokoan, Zabalera jerak, hanketara jokatu dio Ainoari, eta Bizkaitarrak txapala erantzun dio, rankageldian jo du, baina presakantxean ere joko zuen behar bada, eta abiadurarekin ere hautsi hori ditu partidak jerak, eta gaur alaxi hasi da. Oso sartuta eta pilota indar handian erabiliz. Bai, badakigu jera horrean oso peligrosa dela, pelota oso ondo mugitzen da bela, bizitasunez bebai, Ainoak bebai, baina bueno, nik uste dute partia honetan jeratan askoz komodo ikusten diala, eta hori Ainoak hori ezin izan dago eraman, hori gainera torre jakolako pixkat eta velozia egin. Eta orain arte ez diote erasotako lanerako aukerarik eman Ainoari, eta bikoteak ondo funtzionatzeko beharrezkoa du Ainoak sartzea, eta min egiten ahalegintzea. Hori, Ainoa sartzen den bakoitzan, partidu aldatzen da, pelota bizi mugitzen da, alde batetik bestera, eta seguramente Ainoa sartzen denean beste partidu bat espero dela, baina nik uste dut bibikotien plana dela, partidua atzean mantentzia, ze bi aurrelariak oso sartzaia eta oso bizitasunez mugitzen dutena pelotak, eta bueno, ikusiko. Eta atzean ere, elkarri eusten dioten, Oianak pilota bat galdu du hasieran, eta orain arte atzeko lehia hori ere ez dugu ikusi. Jeraren ez, Oianaren eta Aneren artean. Bai, nik uste tengo tanto danak oso bizkor jondiala, saketik edo aurrian o igual pelota bat edo gainea torri jakona, baina bueno, oinari gara ikusten pelote bat, eta nik uste poliki pelotariak partidan sartzen jongo diala. Hori da, norgehiago jaren bosgarren hau hori da, guztietan piloteatuena izaten, bien tartera bildu du jerak, Ainoak jaso, jerak berriz ere pilota txokoan barrena luzesiko moztu, Oianak ekarri eta gero Anek aurretik atzera, luze gerri-gerrian jo, pitardian jo eta postze terdiran jo. Bidali du pilota Zabalean luze jerak ere, atzera du bere tokitik atzerak ekarrita, Ainoa, Bizkaitarrak bueltatu eta berriz ere aurretik gerri-gerrian jo eta atzera lideratu du jokoa eta Oianak eusterik ez. Jere ibili da partidaren hasieran bezala ikustanto honetan ere musika dantzatzen eta Ainoak ez du orain arte erasorako aukera garbirik izan eta azkenean atzean zentzuloa Oian aurrean zenez ederki baliatu du tantoaren amaieran. Bai, nik uste dut urdinak partian oso ondo sartu diala, jere aurrian oso ondo mugitzen pelota veloziakin eta atzean oso sendo, eta nik uste dut gorriak erreakzio bat behar dutela partian sartzeko. Eta oin jerak oso ondo mugitu hau pelota, atzera, nik uste dut Oiana piztatik galdu da bela pelota, eta hori, oso ondo ari dira urdinak, eta bueno, gorriak erreakzionatzen da ben. Behin Oiana esan dio jera sakera etorri gaitzin Ainoak Oianari eta behar dute reakzioa, baina horretarako lehen esandakoak ere balio digu, Ainoak jokoan sartzen hasi beharra dauka nola edo ala, sake gaizto hau ere, zeina erantzunik gabe geratu baita, ez da bileroso Oiana eta jerak horretan ez dio lagunduko, beste sake gaizto bat, guztira atera duen bigarrena. Bai, nik uste dut hori oso sake hona ian eskutik, oso partian oso ondo ikustu jera partian sartuta, bakigu purulana oso nahiten da bela, eta gero ane behatzean oso ondo ikusten dut, eta nik uste dut Oiana bilela oalde zeroso ezin sartu partiduan, eta nik uste dut mendik aurrera Ainoa sartu da gehiago partiduan laguntzeko. Eta burulan aipatu duzu Maili, hori ere garrantzitsua da, hemen 6 tanto egin dizkiete, urdinek gorriei eta batzuetan buruak berak zaramatza partidatik kanpora, eta finalerdia da, egun garrantzitsua da, hemen parez pare aurrean duguna eta pilotariek dutena noski, beste pilota bat galdu du Oianak eta honi bueltan nola edo ala eman behar diote, eta horretarako lehen pausoa, oraintxe ematen ale eginduko dira, ulkita jo eta zazpi eta utxeko partzial hau, bueltan eteterik izaten duten, hau ere gaizto joan da ezkerparetara, eta Oianak bueltatzerik ez du izan. Bai, nik uste dut ondo eskatutako atxene izan dela, ze oraindik partidan sartu gabe ikusten dira bikote gorria,
bikote urdina bere lana oso ondo egiten, jera horrian komodotan atzean ere bai, eta bueno, berret eskantxo honek pixkate berrio partioan sartzeko ematen dutzen, eta nik uste dute bikote gorria animauko dela euren artean, bakigu bikote oso gogorra dela eta aurrera egingo dutela, oin ikuste jako Ainoa animoak ematen oiana eta nik uste dut hori lortuko dutela. Eta behar da lauretan deserosoen eta aurpegiraz zurbinen dena oiana da, zalantzarik gabe, eta behar dute, oiana atzean ere asko eutxi ohi duen pilotaria da, eta buelta ematen dio egoerari esan dugu, astea erdi gaixo pasa duela, eta katarro batekin ibili denez ez dela behar bada eunean izango, eta halako bikote bati aurre egiteko baldintza honenetan ari behar da nahita nahi ez, baina gaitasuna badu, eta gauza denez aurrera egiten ahalegindu behar dute, eta buruz partidatik ezten irteten. Bai, hori, hemen buruak asko eragiten da, buru lana behin bida, azkenean semifinal bada, nervixo punto horrek egongo dira seguramente, eta ikusita partian nola joan, baina, seguramente bikote gorria animauko dela, bakigu Ainoa aurrean oso bizi mugitzen dela pelota eta partio aldatu aldala, baina, azkenean bikote urdina ere bai oso ondo ari da, nik oso txukun ikusten duteren lan egiten, eta ikusiko du. Orain hasi da, Ainoa jokoa dantzatzen, lehendabitu zabalean ireki du, baina kontrarasoan etorri zaion aukera ederki baliatu du jerak berak ere, atzean izan dute, eta gero aurrean hortxe aukera izan du, txokoan utzi du, eta Ainoa heldu da, baina gerri kolpea ematerik ez, eta pilota hori gainean jartzerik ere ez du izan Bizkaitarrak. Zortzik eta huts eta beste kanto bat, urdinez ari den bikotearen zat. Bai, nik uste dut horre paretan oso ondo baztertuta izan dela, eta Ainoak ezin izan dabela eraman. Baina, hemen segi duen bida, 8 eta huts, aldea handia dago, baina esan dugu moduan bueltak egon dira, eta 22 arte ez dela bukatzen partidua, osak segin beharko da belanian. Hori da, partidan segi beharko dute, sartuta eta zentratuta, eta markagailuari begiratu gabe egiten duten aurrerako bide saiakera hori, sake honi ongi erantzun duenak, baina kanpora joan da azpitik ari da ateratzen azken dengo sakeak bera, eta asko baztertzen ari da alde horretatik, eta baita oianan hasten ere. Bai, hori nik esan duzu moan, jera sakitik oso ondo ari da aprobetxatzen, esker pareta hori ondo bilatzen, eta nik uste ez dutena ikusten ondo jartzen pelotara da, oian, igual ez dakite buruz eta igual makurtu xamar ikuste jat, ezin dela sartu partiduan, baina, azkenean lania segidu bidau, eta nik uste eta Ainoa bai hasi behar dela partiduan sartzen eta laguntzen, partioan nahi badute aldatu. Sotamanoz sartu da orain Ainoa, eta nik uste hemendik aurrera ere, atzelariari lagundu behar diola, erabakitasun handiagoarekin jokatzen hasi beharko duela, eta nik uste sakeari Sotamanoz erantzun izanak ere baduela, erakusten duela. Asmo horren hastabeneko zantzua, atzera orainan hemen diburukea piloteo luzeago batean aurrez partidaren 3. edo 4. tantoan ikusitakoa bezalako piloteo luzeago batean indarrak berdindu daitezken, orain arte jokoan erabat izan baitira, aurreko tantoan Ainoak izan dituen erasorako aukerak erasorako aukerak kenduta nagusi jokoan jera eta Ane, eta beharrezkoa dute nola edo ala partida errotik aldatzen hastea. Orain txelen aukera baztertu egin zaio pilota ere Ainoari, zabaletik berriz ere txokora pilota moztu jerak, Ainoak eraman, berriz ere aurretik atzera, batet erditik, 3 Laura, oianak ekarri, jerak moztu, hau ere gainean jarri du oianak, eta gero Anek atzera. Ezker jerak, altubera handiarekin, Ainoak moztu, Iturriagak ireki, bolea Ainoak indartsu eta ohi duen legez bizi, jerak atzera, oianak eraman, eta eraren ipareta ona da ez da, ark nahi adina eta espero beste zabaleratu, berriz ere zabalaldera ireki, Ainoak jaso, eta Anek atzera gerri-gerrian jota, eta berriz ere badoa azkar asko, aurrealdetik gibelera. Gainera etorri zaio pilota jerari, ekarri egin du nola nahi ere, eta berriz ere, gerri-gerrian jotako pilotaka da gozo-gozo Ainoak. Saiter dira botiboleaz jaso alere, eta etzen bat ere pilota, xamurra beste bat, atzera, hau ere ez da asko zobea, indarra baitarama, Anek edarki bueltatu, luze laut erditik, zartxo bai laurra gordea, 3 Laura,
Oianak, bien tartera Gaizto jarri honek, Ainoak jaso, eta bat eterditik atzera Jerak eta bost eterdiren jotorri da Unpairez pilota hori jasotzeko xedez Ainoa, aurretik atzera ostera ere Jerak, ederki erantzun dio baina Oiana Orbegozok eta tanto luze honek partidaren bide horri aldatzen ari dela ikusteko balio digu. Oiana orain gehiago ari da gozatzen eta behar bada egoera fisikoa ere onena izango ez badu ere ari da bestelako maila bat erakusten. Maili eta hori ere beharrezko du Ruiz Infante Orbegozo bikotzea. Gaur bien tartera jo du Anek eta ezarian geratu da Ainoa, norantzabiatu zehatz jakin gabe. Zabalerago esperoko zuen behar bada, txosta jo du eta pilota horrek aurrera barik atzera egin duera bat, hartu duen efektua zela medio eta azkenerako erreakzionatzeko denborarik ez dio eman, alakoak laster gertatu hoi dira eta susperraldiak ere alakoxea behartu azkarra, baina ezin izan du pilota hori eraman Ainoa Ruiz Infantek hartutako efektuaren ondorioz. Bueno, nik uste tanto honetan gauza asko ikusi ditugula, tanto luzea izan dela, behintzat partidan sartzeko, Gorriak igual komo ikusi ditu tanto honetan, baina bakigu eskerrera sartuta mina egiten ari diala bikote urdina, horre igual Ainoak ez eban espero txosto hori, eta nik uste bote txarra indiola eta ezin izan da bela eraman. Eta Oiana ere ikusi dugu bestelari dela. Bai, nik uste dute tanto honetan Oiana komo ikusatela pelota gehiago gozatzen, baina azkenean bikote urdina oso ondo ari da, bere lan atxukun egiten, Jera aurrean oso ondo, aneatzean bera daukan sendotasun maila hori ematen, baina Gorriak dakite segin behar dutela parte bukara arte, seguramente burulan gogor egin beharko dutela, partio hau aldatzeko, baina seguro lortuko dutela. Eta finalerdiak gainera ez dira izaten, gozatzeko partidarik aproposenak ere atzo bertan izan genuen horren etxenplua Donostian, Amaia Arrastia hasi zen txapelketa guztian zeharrez bezala urduriago eta normala ere bada, gaztea da, egoerak behar bada jantzuen eta urduritasun egoera hori aprobetxatu zuten Leire Oskozek eta Naroa Agirrek bidean aurrera egiteko eta gero berandutxo erreakzionatu zenuten eta gaur ere hori bera baliatu behar dute Jerak eta Anek atzean jarri du Iturriagak orain pilota, aurrekoak jaso dizkio Oianak, azkena baztertuago izan da eta honi erantzuterik ez dio izan gainera gorputzaren gainaldera ere etorri zaio zertxo bait eta azkenean kolpea diratzeko behar beste toki ere ez du izan Azpeitiarrak. Bai, nik uste dut hor gehiegi baztertu zaiola eta berak esan espero asko baztertuko zela eta eskerra zegoen jarrita, baina azkenan eskumakin jodau, baina toki asko ez dago eduki eta nik uste dut horregaitik ez dela heldu paretara. Eta 11 eta huts, partio erdia egin dute bikote urdinak. Eta, bigarren parte honetan Gorriak gehiago asmatzen duten. Atzo gertau izan moduan guri gertau jaun lehenengo parte horretan ezin izan genuen maila hori eman, maila urduri xamar zebalako. Ni bigarren parte horretan mailai animatzen eta nik uste dute partioa buelta eman jaula eta beste partio bat egin ginuala. Baina azkenan nik uste dute gaur berdinari dela gertatzen bikote honekin. Eta orain Ainoak jokaldi egin nahi izan du, Txapazpira joan zaio, hemendik aurrera behar bada, utxalak hausi hasiko da jokaldiak egiten, hau ona zen, aukerarako pilota izan zezaken, pilota moztu eta behar bada aurkariak kinkalarrian ipintzeko, baina Txapazpira joan zaio. Baina erasokortasun hori badu Ainoak eta plazaratzea beharko luke, lehen. Bai, nik uste dut pelota hori igual pixkate bote txarra goruntze egin diola eta Ainak ezeban espero bote hori eta horregatik egun zaio bera, baina baki Ainoak asko jokatzen da bela, burulan gogorra beba egite da bela eta hemendik aterako dela, baina onjera bezaketin min asko egiten, badakigu nik uste dut gaur oso ondo ari dela aprobetxatzen sakia eta eskerpareta horretan ondo jartzen eta Oianak ezin izan dago eraman. Sake Gaizto Jerak, hala lortu bosgarrena badu eta Oiana dabil behar bada partidatik irtenen eta Ainoa ere urduritzen hasia izango da, gauzak ateratzen ari etzaizkiola, sumatu baitu aurreko mozketa ustel hartan, baina zuen atzoko partidak balio digu erreferentzia gisa, bigarren erdian berandutxo behar bada suspertu zineten, eta urduritasuna ere
jarri zenieten aurkariei, urduri jarri zenituzten eta aukera badute bikote honetako bikideek ere aurrera egiteko orain atzealdetik oiu egin diote, benga Oiana, benga, sartu behar du partidan eta zein egoeratan jokatzen ari dien aztu eta mailarik onena ematen saiatu beharra dauka, hemendik aurrera. Bai, nik uste dut Oiana parteotik irten da ikusten dela iten ari den gestu egaitik, baina bueno, Ainoak hor animatzen ari da Oiana, hori egin behar du animau bere bikotea, azkenean bikotea dira eta bueno, berre behintzat tanto bat egiten duten eta partioan behintzat sartzen dira, baina bueno, saiatu egin behar dira, baina ikusten da jera gaur saketik oso ondo ari dela asmatzen eta Oiana ezin jarri. Así que, bueno, 15 eta utz, ez ginen espero partido hau, espero ginen partido luzea eta gogorra izango zala ikusita bi bikoteen maila, baina azkenean semifinala dira, urduritasunak notatzen dira, frontoi honetan jokatza besta berdina, eta nik uste hori ari dela nabaritzen. Egoerak ere egiten du, benga esan dio jera 14. tantoan sakera abiatu aurretik, behar dute elkarren auspoa eta konfiantza, txapelketa ederra egin dute eta atzera gabe sopuertan abenduaren 27an jokatutako partidaren erreferentzian atzetik aurrera egin zuten eta 22-21 doido irabazi zieten aurkari bi hauei eta gaur ere horixe bera egin behar dute, baina jakina Maik esandakoak balio digo, egoera ez da bera eta hemen nerbioi eusteak eta partidan sartuta eta hasieratik ondo joateak garrantzia badu, baina tantoa behar dute Ainoaren sakek partida alda dezaketelako gero hor jerak edarki baztertu du eta biak geratu dira nork joko zuen jakin barik eta azkenerako ez Zapataren izan eta bestearentzat ere ez. Ainoak esperoko zuen behar bada Oiana aurrera esiago egotea, azkenerako zulo hori estaltzera joan da zelan baite Ainoa, baina ezin izan du eta 16 eta huts, tanto egin behar dute nola edo ala. Bai, tanto egin behar dute partidan sartzeko, ja partia nik uste dut oso zaila aukera irabazteko, baina zein behar dutela eta hori Ainoak tanto honetan euki dau tanto bukatzeko aukera, baina jera bakigu defentsa oso nabe bai daukala, pelota horretara oso ondo heldu eta pelota horra heldu eta gaina baztertu egin dau eta oso zaila jarri dutze eta bueno. Zela zeitzaren partida, baina hori erreakzioan atu behar dute partia nahi baute irabazi. Eta horregatik ere meritu aitortu behar zaioera bat jerari, aurrena Ainoa behartu du eta gero zabalean Oiana iristekotan izango etzen lekurantz bideratu eta tantoa lortu beste ezkertzear zail, baina dotore bat eta beste tanto bat bikote urdinarentzat eta baditu dagoeneko 17 tanto. Ba, nik uste dute gaur diferentziarean markatzen dela hiera, no? Aurrean oso sendo ikuste jat, saketik mina egiten, oso ondo mozten pelota eta anea atzian oso sendo. Baina, bueno, azkenean Oiana eta Ainoak bakiu zelago pilota jaian, bakigu 17 hau doiazte, baina tanto egin behar dutela, Ainoa aurrian sartu egin behar da nahi baute partio aldatu eta aukera dukan Ainoak sartzeko. Eta behintzat tanto hain eta saketik miniteko. Eta egoera eta markagailua aztuta, euren maila eman behar dute, badakigu sake hartzen badu egoera alda dezakela Ainoak eta horre gozatu gabeko pilota bat ipini du frontisean eta tantoa lortu du bat eta 17 eta saketik orain partida aldatzen has daiteke, Ainoa ere bizi-bizia baita saketik. Bai, tanto hau behar zuten partida sartzeko, nik uste dut oraina oso ondo ibili dela airez bolaz bere bikotea laguntzen, nik uste dut hor partida aldatu dela. Gero hor aurrean bote txarra indola hiera eta justu xamarra heldula eta gero txapagun jakola. Eta hain ikusi beharko, Ainoa bakigu saketik asko min asko iten dabela, veloziadia sartzen dabela, eta bueno, saketik aprobetxatzen dabela. Airez eta pirika iritsi da Ainoaren pilotaka da frontisera, gero botea, egintzazaken boteak ez ustean harrapatu duera bat gera, eta orain sake indartsuak alda dezake partida. Pilota berarekin jarraitzera baki dute, hau Iturriagak eta Mendiburuk atera dute partidaren hasieran, bizia da, ezagundu, pilotak frontisean egiten duen boteak eta honi ea etekinea ateratzeko gauza izaten diren, saketik ez du horretarako txantzarik izan Ainoak, baina piloteoan nagusi ari dira izaten, sakeak horretan lagundu baitie tantoaren astapenetik. Ainoa sartuko da, bien tartera luze eta gaizto lauterditik makurtutanek kolpea tira bai, jaso ere bai, efektu gaitza hartu du pilotak, gero jerak zabaldu, baina kanpora joan da pilota, eta orain ari gara ikusten piloteoan ere nagusi ari direla izaten, hasi direla behintzat izaten,
Eta ea saketik ere, pilotaka da bakar horri etekin aterata, tanto txoren bat lortzen duen Ainoak. Ba, nik uste tanto honetan ikusi gula bi kategorian olakoa dira, no? Nik uste Ainoa saketik hasita min asko iten dabela, eta gero eskumakin harrapetzen da benean bizitasun hori ematen dutela pelotai, eta ikusiko, bigarren tantua, eta behintzat berre tanto gehiago egiten duten partida mintzate sartzeko. 2:17, sakera dator Ainoa, oraingoan kantxaren erdira luze, baina gorputzaren gainaldera atera nahiko zion Han Hemendibururi, doktor erantzun dio alere. Oianak Zabalera naita, bien tarte da Gaizto moztu Iturriagak, Ainoa sartu da eta honek ere alaxe paratu Gaizto, gero baztertu Hanek Ainoari eta aurretik atzera gerri-gerrian jo eta indartxu bost erdiraino Mendiburuk, Oianak bueltatu, Ierakien tartera, txost egin du pilotak, Oianak jo du baina ez zin eraman eta batzuetan alako koskek eta biurrikeriek aurretik doan bikoteari laguntzen diote eta kalte egin atzetik doanari, tanto sorta behar duenari eta orain berriz ere arrisku galanta, bikote batak izan duena besteak izango baitu. Saketik ere bizia baita Jera Iturriaga. Bai, esan dugu mugan, Ainoa sakatzaia, baina Jera be oso ondo ari da gauzakatzen, eskerpareta hori ondo bilatzen. Eta nik uste bikote urdina oso komodo ikusten dutela, biak gozatzen ari dela, eskerpareta hori bilatzen eta oin ikusi da, no? Txost hori bila dutela eta horrek egin diola kalte hoian nahi. Eta gauzak ateratzen ari zaizkie eta ize alde duzula jokatzeak ematen du beti ere lasaitasuna, patxada eta konfiantza. Lasaiago ari dira, azkartu barik eta gauzak nahi bezala eta buruan izan bezala diseinatzen ari dira kantxako jokoak erakusten duenari jarraiki. Bai, nik uste dute bikote urdina oso lasai ikusten dutela, azkenean bentaja hori daukasunean lasaiago jokatzen dozu, kristonaldia dago markagaioan eta urdina euren lana oso ondo ari da egiten, bai defentsan bai atakian eta hori gorriak segin behar dute, baina esan urdinak oso ondo ikusten dira, Jera aurrian oso komodo, hane atzean nik uste gozatzen ari dela eta nik uste gaur meritua bikote urdina eman behakola, baina gorriak seguramente segingo dutela bukara arte, 22 arte, zaila dauke, nik uste dut oin geritzagakoena da disfrutatu eta alik eta maila hona eman. Hori segin behar dute, lehen pilota bien tartera biltzen asmatu du Hanek, lan zailak jarri dizki oso zailak jarri ere Ainoari, jaso du eta gero berriz ere erasorako pilota bat baliatu du berez eta izatez guri defentsarako iruditu zaiguna, dejada bat egin du oso zaila zen, baina margin handiagoa dute aurkariek baino halako arriskuak hartzeko eta jokaldiak asmatzen ahal egintzeko ere, eta kasu honetan ederki atera zaio Haneri. Bai, bakigu naiz eta atzean pelota baztertu eta hori aurreko joku hori be daukala eta oso ondo egiten dabela, pelotari oso zendua dela eta nik uste gaur bikote urdina hori ari dela egiten, patxaz ari dela jokatzen, kristonalia dauke markagaioan, baina hori oin eskerpareta hori bilau dau eta junik jako eta oin ikusiko berria Ainoakin sakeakin berra asmatzen da ben. Eta konfiantzak kendu beharko liokete, Ainoak baztertu dio pilotaneri orain urrengo eta jaso agatik ere kanpora joan zaio harrapostuan eri eta konfiantza galtzeak ere behar bada izan dezake eragina orain arte bikainari baita Hane. Inolako ahuldade zirrikiturik ez baitiogu, ikusi, partida hasi denetik. Hori da. Beste tanto bat jokoan, sake bueltan dejada Ainoak, Jerak eutxi eta orain Oianak joko du, Zabalera. Jerak kantxaren erdira Oianak eskatu eta berak jokaldi egin nahi, baina ez zin txapara joan zaio eta ernegatuta dabil eta gozakaitz oso gozakaitz. Bai, nik uste Oiana partiotik atea eta ikusten dela, gero bestakit eskumako esku hori daukan pixkat minduta zedabil hori kutzen, gesto txarrak egiten, eta ez dakit eskuma hori ondukiko da ben, baina hori azkenean partiotik nik uste atera eta ikusten dela. Baina azkenean hori 22 arte egin behar dabe, nahiz eta partidua zaila auki, baina hori Ainoa ikuste jako hor animatzen Oiana, baina ikuste jako oso deseroso da biztela. Saketik lortu du bere 8. Jerak, 21-3 eta behar bada eskumin beratu ere izango du Oianak, zenbait alditan eutxi dio eta eraman du esku bata minduta izan dezakeen hartara eta orain Ainoak saiatu beharko du Oianari laguntzen, airez sartu da azken sakean, baina Jerak saketik darabilen abiadurak ez du baimentzen
goleaz goxo eta egokiro eraman ahal izatea. Eta hau izan daiteke partida honen azken sakea 21-3 emaitzarekin. Atera du bere azken aierak, Gaizto eta atzelariaren ingurura. Lortu dute beste tanto bat sakez egitea, Oianak galdu du eramateko modukoa izan baitzitekeen. Eta ez dute beren mailarik eman eta horregatik egongo dira hain triste. Ainoa eta Oiana oso azkar hautsi baita partida gauza honerako. Bai, nik uste gaur euren mailatik bajo ibilera bikote gorria, bikote urdina oso sendo, hiera aurrean nik uste dute sakeakin asko esmatu da bela, aneatzean oso sendo. Eta, bueno, nik ez neban espero lako partioa izango zanik, pentsatzean partio gogorraua izango zala, oso ostu ikusten dituan gauza, baina nik uste gaur meritua eman bikote urdina, jebu lana oso txukurin da bela. Eta hain bikote gorria anima huien beharko diala, bakit ez tala izan partio ona, baina, bueno, partio lakoak gertatzen dira, azkenean semifinala da, eta semifinalean olako partioak gertatu aldia, partio batera jokatzen da, baina, bueno, oin bikote gorria animatu egin behar da. Eta txapelketan egin duten lan eder horrekin geratu behar dute, badakigu egoera ez dela, kude erraza izango, baina segi behar da eta hemendik gutxira hasiko den ondoko txapelketan izango dute beren maila ona emateko aukera eta baita Oianak noski eskuei buelta ematekoa ere. Ba, nik uste dut semifinala euren partitik ez dara izan ona, baina txapelketa egin gelitu behar diala, no? Izugarrizko txapelketa egin dabe bai Ainoak eta Oianak, nik uste dut oso ondo moldatu dela bikote moduan, horregaitik gelitu zen bigarren postuan, eta horrekin gelitu behar dira gure moduan, gube atzo lehenengo postuan gelitu gina, baina atzo ezin izan genuen irabazi, baina, bueno, gu behindako txapelketakin gelitzen gara, eta nik uste dut bikote gorria horrekin gelitu behar dela indako txapelketakin. 3. eta 4. bikoteen artekoa izango da finala. Partida hau bukatuta ere Lore sortak badak hartzate, biarriztarrakeko kideek, eta hemen ere eskaintza izango da jaialdiari bukaera eman aurretik. Azkar pasa ditzagun, partidak utzitako zenbakiak, tanto bat egin du Oianak sorteak lagundurik eta bat galdu du. Oianak bukaera aldera galdu ditu bi, baina oro har partida guztian zehar egonda irten da eta maila eta bere maila eman ezinik. Eta Jerak egin du tantorik gehien, tanto asko eta gainera era guztietakoak izan direnak, 9 sakez, atzera eta moztuta bina, baztertuta baita beste 3 ere, eta bana pilota irekita eta bien tartera pilota bakarra galdu du. Ainoak behartutakoa erasoan eta hanek bi egin ditu, bana baztertuta eta begadaz, eta pilota bakarra utzi du. Oianak baztertutako ura eraman gabe oso azkar joan da partida, 26 minutu eta 31 segundoan urrendu da, eta azkenerako garaipena azken emaitza 22-3 izan da Jera Iturriagaren eta Mendibururen mesedetan, eta eureak sailkatu dira final handirako, eta orain beste kontutxo bat argitu behar dugu. Esango nuke zein elastiko erabiliko duten ere zehaztuta dagoela, tanto kopururik txikienean urkaria uzten duenak izango baitu elastiko gorria soinean eramateko aukera, baina hori bukatu aurretik argituko dugu eta horren berri ere emango genizueke noski, jakin bezain pronto emankizunaren amaieran eta esan dugu egoera ez da kudea erraza Ainoarentzat eta Oianarentzat, geu ona partida on bat ikusteko esperantzak eta zirrara arexek ekarri gaitu, binakako txapelketa guztian zehar horri bili dira, 2. eta 3. postuarekiko lehian Jeraetan eta Ainoa eta Oiana, 4. izatetik 3. izatera pasaziren orain 2 aste Bizkaitarra eta Gipuzkoarra, Ruiz de Infante eta Orbegozo alegia, eta gero azken astean, 3. postutik 2. ere egin zuten eurek irabazi, eta Iturriagak eta Mendiburuk Zumarragan jokatu partida galduta, eta orain bai, jaialdiari bukaera eman aurretik badator, lehen partida bezala egin den Lore eskaintzaren ekitaldi txikerra hau, hortxe jarri dira laurak Boskuadro terdiaren inguruan, Ainoa Ruiz de Infante eta Oian Orbegozo batetik eta Jera Iturriaga eta Ane Mendiburu bestetik, eta badoazkie biarriztarrek ordezkariak, banaka biarriztarrak taldeko 4 ordezkari, pilotari bakoitzari Lore sorta eder hori ematera, pozik eta irribarretxu garaipena eta finalerako kartela lortuta noski Jera Iturriaga eta Ane Mendiburu, espero genezakeen legez eta triste eta askoz ere burumatutago egoera ere ulertu beharra dago
galtzaileak, Aino Arruizo Infante eta Oian Orbegozo, banatu dizkiete, banatu beharreko lau lore sortak, eskua eman dio, posteko eman dio orain, pilotari bakoitzari banaka Dominik Botino presidenteak eta orain argazkitako jarri dira, sari banatzaileak edo lore banatzaileak eta baita Dominik Botino jauna, Biarritzarrakeko presidente jauna, hortxe dira pilotariak, ordezkariak eta Botino argazkirako jarrita, atera dute argazkia eta hau ez gain, ez dakit, ados pilotaren gainerateko ordezkariekin ere zonte duten argazki bat. Atera nahiko, Maite Ruiz de Larramendi Mujika hurbildu zaie, hortxe dira lore emaileak eta besterik ez da gerturatuko, Maite da elkarteko diruzain eta presidenteetako bat, Gera Agirre Iturriagarekin batera eta orain beste jarizaile deika hemen badira, adoseko beste zenbait ordezkari ere eta hoiei jarizaile oiuka, badoaz iraidei arte dira orain eta baitan eskatxik zenbait ere, hortxe jarri dira guztiak argazkitako, azken argazkia hautsu izango da, jendearen txalo artean atera dute argazkia eta beste inork ez du bertan egon behar, bertan adosen ordezkari guztiak, bertan dauden adosen ordezkari guztiak, hortxe baitira argazkirako dotore asko elegante jarrita, atera dituzte argazkia beraz eta orain banaka saiatuko gara eurak harrapatzen, badakigu eta hori ulertzen dugu, beste zeinaik gizan egoera ez dela erraza eta behar bada Ainoak eta Oianak ez dutela berba egiteko gogo handiegik edukiko, baina nik uste garaileak harrapatuko ditugula lehendabizi, eurak umoretsu eta irribarretsu egongo dira eta gero jada ea aukerarik baden galtzaileak harrapatzeko ere eta esan beharreko beste galdera ikurra ere saiatuko gara amaitu aurretik bakantzen eta txapelketaren finalean zein bikoteariko den zein kamisetako kolorerekin argitzen ere, horren txeri zaizkigu elkarrizketas eta atontzen eta geu atondu bezain pronto bertara joango gara, protagonistek zer dioten entzutera. Entzun gailuak kenduko ditut, banoa mikrofonoak hartzera eta zer dioten, Jerak eta Anek batetik eta Ainoak eta Oianak bestetik. Maite. Hemen ditugu bi irabazleak, neskak 22 eta 3 oso azkar eta hasieratik hautsi da partida eta hau ez genuen espero. Ez, nik ustez ez, baina gu baginekin ongi hasteak kriston garrantzia zeukela, oso pilotaleku azkarra da, bizitasunekin mina hundi egiten da, eta gero sakeare guri egoktu zaio eta hori garrantzitsua izan da, ez? Pilota bizi bakarra erabili duzu bikoteok, baina saketik puskatu duzu pilotalekoa horretarako oso aproposa da, eta ondo hartu diozu tamaina hasieratik. Bai, hori da, azkenen igual txapelketan zehara inbestetzot sakatu eta gaur sakatu jot denak, ez? Baina, bueno, hola izaten da eta gaur garrantzitsua, zen ibanekin aurpegiz jokatzen zunak hemen asko zeukela ine. Eta Oianak jakin dugu astea burumakur eman duela katarro batekin behar bada euren bere onenean etzen egongo eta zuek saiatu zarete hori erabiltzen eta berari zenbait pilota baztertu dizkiozue. Bai, eta gero, bueno, hola gertatzen dena, ez? Aurpegi zaizanen eta batena gure aldeat erortzen zela, beste batzuetan gertatzen da alrebez, txapa gainen denen, etzaiula gure aldeatetzen da, gaur txapa gainen zienak ere gure aldea, txosta jotzen zunen ere gure aldea, eta holako emaitzek ematen dienen normalen hori gertatzen da. Eta bukaeran hasi da behar bada
erabaki horrago jokatzen Ainoa, pilota batzuetan ere behartu zaitu, baina oso berandu zen. Bi tanto egin dituzte eta gero behartutako horrekin lortu dute azkena. Bai, baina bueno, guk eske gurire iteko ongi bali magaude kantxan guk ere asko kurritzeu, ez? Eta gu seguru ibiligan ikuste guk gurea ongindula eta beraiek ba ez duela gaur beraien euki. Eta hane gaur zeu ondo aritu zara eta bat ere pizadurari gabe ikusi zaitugu kantxan. Bai, ez, hola hasita, konfiantza ere lortzen da, ezkerta eskuinakin ongi ibili naizela uste dut, gainera hierak asko lagundu ditu hor aurreko kuadrotan, eta horren ordez, horregatik ere irabazta lortu dugu. Eta galdu duzun pilota bakarra aurkariek baztertutako bat izan da. Ba, ez naiz fijatu ere egin, baina bai, ustez ezkerreratutako bat ere faiatu barra zen partidozun. Datorren astean finala, aurkari zaiak, Leire Oskozetan Aroa Agirre atzo ikusi genuen, hasieratik oso sartuta, hasi ziren partidan, Leirek bereziki bizi ekin zion, eta bizitasun horri partida guztian zehar eustea lortu zuen, eta datorren astean zuek hori gerta ez dadin ahalegindu beharko duzue. Hori bikote zaila da jokatzeko, baina nik uste dut gaurko partida iten badugu irabazta lortuko dugula, sendo ibiliz, ezkerratuz, eta hierak alduen horbietan, aurreko kuadrotan, tanto akituz. Atzean Aroa ere oso segurua da eta eusteak ere gakoa izango du behar bada. Bai, nire lana hor eutxi eta pazientziakin jokatzen izanen da, eta beldurri gabe biliko gara. Eta aurretik ere min egiteak jera garrantzia izango du, sakatzaile fina zara, Leire behar bada ez da horretan gehiegin nabarmentzen den horietakoa, baina bizitasunean du arriskua hark ezertan izatekotan atzo erakutsi zuenari jarraiki jokatzen badu datorren astean ere. Bai, atzo erakutsi zuen ez, beraik beraina jokatzen duenen pareja sona dela, eta guk ere gauzek ongin beharkotu ez, guk gure jokuatea, gure maien ibili, pilota bixi ibili, eta guk lehen ikuste gure egiten gure aukerak egukoitula. Eta lan egitera joango zarete beldurri gabe, bertara. Noski ez, final bada, garrantzitsuea bertan eotek balio handia dauke ez, oso txapelketa gorra da. Hoxe, 11 partidu jokatu behar die ligakoak eta semifinala horreoteko eta nik uste horreotea basari handi bat dela. Azkenan nire partetik gaur jokatu duzue azken aurrekoa, ez da partida gogorra izan eskuak nola dituzue? Oso ongi ez, alde hortatik ongi etorreko zaigu fresko bukatzea, eskutatik ongi, aukera manen dio entrenamentu on bat inda, finalen ongi oteko ez. Eta Labrit ere ez da jokatzeko oso pilotaleku erraza, erasorako eskertzekoa da, baina defentsan ere lantzaileak eman ditzakeenetakoa da. Bai, nahiko zekena da ez, beti nik esatet hor hankapauso bat falta zaizula ez, hor ustez hor zaudela eta gosta egiten da aiatzea edo gelditu egiten delako askotan pelota, baina aitzaki gabe ibili barko eta berzeatatzen den. Hori da, ea bada zer gertatzen den, eskerrik asko neskak eta datorren astera arte. Hauexek irabazleen izak eta badatoz galtzaileak ere, berroa egiteko ez dute, gogo handirik eguiko, baina eskartzen diegu bertara etorri izana. Neskak ez da posible izan, hasieratik egin dizuete ies eta gero bukaeran erreakzionatu baduzu ere oso berandu izan da. Bai, hasieratik behaiek askoz sartu hasi die partidun, pelota bizi ibiltzen eta hoxe, saketik bazartuta min nintzezin eta jarri ezin da ibili naiz eta hor min handi jenit. Lehen sakea gainera eurei egokitu zaie eta saketik jerak ere min handia egiten du eta hor bilatu du pagotxa. Atzean kargatu eta kargatu, zeu gainera jarri ezin da ibili zara eta horrietekin atera diote eta bukaerara arte ia heldu dira kolpe bat ez emeretzi arte. Bai, hori da, ikusi da. Esate bateako tanto batzutan hor zehozea aurrien ibiltzeko, baina Ainoak egite aukera gutxi okitu aurrien hor sartzeko, bilek bizibili due, bazartu indie, eta nik enitzen jartzen da ez nun luzatze pelota, eta aukero gehiago okitue. Eta defendiu berdan nene oso non defendiu du eta merezimendu zirazi du. Bigarren erdian gehiago arrotu duzu pilota eta gehiago gozatzen hasi zara, baina gero haiek egiten zituzten tantori gehienak, hori ere ez duzu batere lagun izan. Bai, beti esaten du ez aurrekuk beti suerte egitzen bela gauza horietan, baina eukideu geuri egiteko aukera txugu egiteu eta ez dugu gau tanto egiteko garaien eta nire honek ez dut gozau eta gozatzeztanien zaila izitea ez, eta atzelaiek eusteztu nien aurrelaiek aukera gutxi egitzen joe. Eta Ainoa zeuk pare bat pilotatan nahastu dituzu aurkariak, baina da aldea oso handia zen. Naiz de aldea egon, jarraitu inbertsan, alegin du gara, baina ez dugu aukin
alde, naiz da mobidu, hori, igual gero gure txapa edo txost batzuk, frontoia apurtxo eta okerra da igual, batzutan ni momenturen baten ez dakit, dantzan edo igerten nintzen, jazta, Holanda kirola, Holanda pelota, batzutan beste batzuri pasauiaki, gaur guri da hemendik ikesi behar da. Eta txapelketan egindakoarekin geratu behar duzue, oso ligasa ederra egin duzue, nahiz eta gaur ez bago bildu. Noski baiet, kristolango txapelketa indogu, goraka joan gara, eta nik uste dut indako partidu asko merezimendu oso irabazita, bai landuta, eta batez be nik uste dut oso ondo ibili garela, pelota aldetik kalitateagaz. Nik holan sentidu dut, aurrean, ni aurrean alegintzen azbetik tantoak iten, eta hoian abeatzean aukera badeko mosteko, nik uste dut hori bai gutzako eta bai pelota salentzako hori oso garrantzitsua edala, gu horretan ibili gara, eta nik uste hori merezimendu oso zindogule eta oso posik horren aldetik. Zalantzari gabe lan ederra egin duzu eta hemendik aurrera ere izango duzu lan maila on hori ere erakusteko aukera, ondorengo txapelketan. Bai, ontxe deskantzu apur bat altu, barriro be entrenau eta aurrengoko txapelketei begira jarri behar gara. Hori buruari bulta azkar ematen dio zuen eta berriz ere maila on hori erakusterik izaten duzuen. Eskerrik asko neskak. Bale, eskerrik asko. Hau esek galtzaien hitzak ez zuten izango behar bada esan bezala hitz egiteko gogo handirik, baina hitz egin dute eta eskartzen diegu hori ere. Eta mailei gaurko amaitu da, jada finala besterik ez da geratzen, eta han jada beste historia batzuk izango ditugu, eta biak ere oso estuak espero ditugu. Zu komenta duzu moduan, finala bakigu ja zintzuan finalistak, izango dela Jera eta Ane kontra Leirozkoz eta Naragirre. Nik uste dute partio polita izangoa, gogorra bebai, bibikote oso indartxo altzen dira. Eta ikusiko uzelako maila ematen duten, eta pena pixkate gaurko semifinalaz, ez da izan ona, baina animoak bikote gorriantzat. Erabat hautsi da horretik eta hasieratik eta horrek aztigu partida ona ikusten utzi, baina aurrera egin behar da eta datorren asteko finalari begira eusteak hor garrantzi handia izango du. Bakigu lauriten jokatzea ez dela erresa, oso pilotalegu makala da, tanto iteko asko kostatzen dela. Horban pilotariak gogorrin beharko da belana nahi haute txapel hori irabazteko. Eta hori, esan dute moan Ainoak eta Oiana, nik uste tindako txapelketak ingeritxo behar diala. Kristonetako txapelketa indabe eta ez diala egon behar tristez, maila oso eman dute txapelketa guztien eta horrekin geritu behar dira. Gaurko pena izango dute, baina txapelketan egindakoak goxatuko die behar bada min Saminkor hori, eta beste finala promozio mailako ere estua espero dugu. Marta Gomez eta Alize Sagarduy batetik, Olatzin Sausti eta Naia Bertiz bestetik. Hor Martaren sakek behar bada hauts dezakete partida, baina atzetik ere usteak garrantzi handia izan dezake. Promozioko finala be oso gogorra espero da, bi aurrelari oso sakatzaile be bai, Olatzek eta Martak pelotai bize ematen dutze, eta bi atzelari oso sendo, eta ikusiko da nola etortzen den pilotariak frontoiraz, azkenean finala da, finala hauen nervio puntu horrek notatzen dira, eta gainera jende asko hurbilduko da, orduan pilotariak maila ona eman dezatera eta ea disfrutatzen dugun. Gomez Sagarduy Sausti Bertiz beraz lehendabiziko finala, promozio mailako eta ondoren Iturriak eta Mendiburuk, Oskoz eta Agirre izango dituzte aurkari maila nagusikoan. 10 eurokoa da sarrera eta eurak eskuratzeko aukera adospilota.eus webgunean duzue, eta nahiko ondo mendoa gainera sarreren salmenta, beraz zuek sarrerari gabe geratu nahiko ezpatzen dute internetetik erosteko aukera izango duzue, eta baita bestela ere geratuko balira Labriteko txarteldegian larun batean bertan eta zuzenean ikusterik ezpatzen dute, beste bidea badakizu zein den Adospilotaren YouTubeko kanala batetik, eta horrez gain zuzenean 11 telebistak ere emango du, beraz bi aukera ere badituzue jaialdiaz zuzenean gozatzeko, bertatik bertara ezpada bestelako baliabideen bitartez. Besterik ez gaurkoz Miarritzetik, hauxe izan da bigarren finalerdiak eta haren atariko partidak eman dutena, hurrengo hitzordua larun batean izango dugu Iruñean. Ordura arte, ondo izan. Ondo izan.